Berriz ere eskerrak eman denei, Berlin batzordekoei, nola ez, entxoletei. Azken finean, lehenengotik azkenengora guzti hau, gaur hemen hola gerta dadin, lan egin dezuten eta lan egin dugunientzat eskerrak. Eta esan, hurrengo pausoa urtarrilak laukoa dela. Guk nengo lan guzti hau, ondoen maketatuta, txukun jarrita, bai Foru Aldundiko eta bai Biltzar Nagusietako ordezkariei azalduko diegula, azaldu baino simbolikoki oparituko diegula, gure desirak, badia nola baite, gai hauetan adostasunera heltzeak, beraz guk ez dugu ezarrea azaltzen azken produktu bezala, gure lan, urtebeteko lan gogor bat bezala bai, nahi duenak jarri dezala aurrean bere plana, hitz egingo dugu, eta iritsi gaitezela adostasunera gai hauetan, lehen esan dugu bezala, hain beharrezkoak ditugun adostasun horietara. Besterik gabe jakin dezazuela hori. Gipuzkoako familia batzuk, guraso eta guru batzuk, urtarrilak lauean, gure agintariei, ordezkariei, hau guzti hau, nolabait simbolikoki eta praktikotasunera eraman dezaten, azalduko diegula, mila eskertzen. Eta animatu. Honekin pernanekin, amaitutzat ematen dugu gure ekitaldi hau. Benetan mila esker denoi, benetan bihotez etorri izanagatik. Eta, ezaztu, urtarrilaren lauean, diputazioan han izango gea, plana entregatzen, animatzen zeatena, etorri, parte hartzera, eta mila esker.